Errutina jaio urteko bizitza bakarra Ta ez etxi nekatua gaudelako betiko modun Namestu ello gau ez dela bilege Erdikan ez dele kuatea Bondala Haupa ekipo, ongi etorriak Amaikan persaiora, badakizue gure helburua dela Euskal Herriko furgonetarik txukunen aurkitzea, eta horretarako gaurkoan furgokara etorri gara, Iruñara, beraz, ea ze dioten. Haupi, atxaldeon! Apa, Simon. Kaixeito, ze moduz? Ongi etorri gure etxera. Oso, ongi. Non gaude? Ze duzu hemen guretzako? Bueno, guk furgoka fabrika da, eta, bueno, guk lantze ditugu goi mailako furgonetak. Vale? Ja gaur egun ia 180 atzerrira doa, baina 2007an hasi ginen. 2007an? 2007an, bai, ja, hori pilo bat egin. Hori da, urteak damazkizue. Eta 4 pertsona hasi ginen, eta, bueno, gutxinaka urteak pasata, gora izan da. Eta ze momentutan okurritu zitzaizuen ideia proposatzela 2007 urtean furgonetak kanpegizatzeko proiektu bat edo enpresa bat sortzea? Nola sortzen da ideia hau? Hau sortzen du, aitak sortzen du. 2007an aita beste negozioetatik dator. Eta, bueno, beti izan du, mundu honekin irrika hori, eta beti bidaia izan dugu hortikan. Eta ikusten hasi zen, merkatu estudio bat egin zuen, eta ikusi zen hori atzerrian lantzen zela pilo bat, eta estatu hontan gero eta gehiago hasten zela igotzen, ez? Eta hortikan hasi zen gauza, hasi zen baita hasi ginen furgoneta txikiak egiten, azkenean baita ere bezeroen gaineko furgonetak egiten, hori lantzen, eta gutxinaka, baita ere guk erabiltzen, atera genuen 2012an, 2013an, atera genuen distribuzio ezberdin bat, eta distribuzio hori azkenean ematen gaituena da espazio pilo bat furgoneta baten barruan, eta erabiltzerakoan gauzak, bainua, edo erabiltzerakoan oheak, erabiltzerakoan gauzak baita ere tamaina handiko bainuak, tamaina handiko gauzak dira. Espazio amplio delako hiek, ez, edukitzea furgoneta barruan. Eta orduan esan genezake, hastapenetan, igual bezeroen beharretara moldatzen zinetela gehiago, eta gero zuek ikusita ze behar zeuden, estandarizatu duzuela nolabait diseinu bat? Bueno, estandarizatu dugu distribuzio bat, eta gero baita ere azkenean guk modelo pila bat ditugu merkatuan. Guk esategu bezeroen beharrei asetzeko furgonetak egiten ditugula. Aurten 2 modelo berri presentatu ditugu, eta lehen urtean beste 3 pilo bat dira, baina azkenean zer da, behar, orain adibidez, behar nabarmen bat dago, ez, bizikletak eta eramatzerako, azken finean bizikletak oraintxe bertan, orain dela 4-5 urte, ona prezioa pilo bat igo da, jendea bizikletak barruan nahi ditu orokorrean, ja modelo badakago espezifikoki hortako, edo beharrak asetzeko, ez. Ongi deritzozu baldin eta bagoaz ikustera, zela montatzen dituzuen? Guazen ikustera? Guazen. Bai, ale. Bueno, Aitor, lehenengo fase honetan, ze da egiten duzuena edo ze ikusi dezakegu areto honetan? Bale, bueno, hau zurgintza aretoa da, hemen orain atzetikan aurrera joango geha, eta bueno, hemen ikusi aldezakeguna da guk lehenengo fasea beti da altzariak egitea. Guk prozesu guztia gu egiten dugu, orduan zura gu lantzen dugu, eta guk bihurtzen ditugu zura guztiak altzarietan. Ados, oza modulutan banatzen dituzu, eta orduan lehenengo produktua zura sortze duzu horrelako moduluetan, gero embalaje moduan, ez, edo ensamblatzeko. Hori da. Orokorrean, 2-3 aste lehenago azten geha zurarekin. Ja, sartzerakoan ja furgonetak produkzioan, ja zura ja orokorrean ja bukatua dago, dena ja gero ensamblatzeko, ez? Eta hortikan, hemen ditugu lanpostu ezberdinak, eta hemen dago adibidez, sukaldeko modulo bat. Sukaldeko modulo bat, guk materialak, hemen zura lantzen dugu, baina baita ere zerra erabiltzen ditugun nolakoak diren, azken finean,
dena oso landua dago, ez? Baina, eta oso, nik esatu beti, guk lantzen ditugu, gaur ezagutzen ditugun material hoberenak. Bihar zerbait hobeto aurkitzen badugu, orokorrean jartzen ditugu baita. Orduan, zure lana ere da, etengabe merkatuan sartzen ari den proiektu, produktu eta material berriak zeintzuk diren arakatzea, ez? Zure bezeroi eskaini ahal izateko goi mailako, lehen esan duzun bezala, goi mailako kalidade horiek. Bai, baina eta gainera ikerketa pilo badakagu, bueno, hortan baita ere, baita dugu produkzio nagusia, baina baita ere dakagu ingenieroak daudela, hori, I+D departamentu horretan ez lantzen, baina lantzen dugu baita ere gauza bada, adibidez, material berri bat aurkitu, baina orain bagaude, adibidez, domotika sistemekin, bagaude bainu berriekin ateratzen dira merkatura, eta erantzi baino lehenago baitari probatu behar ditugu oso ongi, ez? Eta azken finean guk esate dugu, guk 3 ideia dauzkagu enpresa honetan. 3 ideia, 3 pauso. Lehenengo pausoa zerbait izan behar da erabilgarria. Ez baldin bada erabilgarria. Funtzionala, ez? Hori da, funtzionala. Ez baldin bada erabilgarria edo funtzionala, hortikan kanpo. Bigarren gauza zerbait izan behar da egonkorra, ez? Azkenean egonkortasun hori emango dizu erabiltzerakoan gogortasun hori eta urteak pasata hor mantenduko den material bat, ez? Eta 3. pausoa da zerbait polita izatea, ez? Estetikoki. Estetika zaintzea eta iraunkorra den hori eta funtzionala den hori gaina polita izatea, ez? Bitxia, ikusteko polita izatea. Baina beti zerbait polita baldin bada, lehenago egonkorra eta lehenago erabilgarria. Bai, osea, 3 urratxo horiek bere ordenean kasu honetan. Baiz, askotan gertatu egiten da, ez? Furgoneta kanperizatzearekin oso txukunak diren, edo agerian oso txukunak diren furgonetak ikusi ditzakegula, baino lehen komentatzen zenuen ere, isolamendu edo aislamenduaren afera, hor lan polita egiten ez baldin baduzu, edo produktu egokiak erabiltzen ez baldin badituzu, zureak egin du. Orduan, funtzionala izatez aparte iraunkorra eta... Nik uste dut bagaudela, baina ez furgonetetan, orokorrean, bagaudela momentu batean jendeak balioztatzen duena izaten dira gauzak politak lehenago, gero egonkorra baldin badira edo ez, auskalo, eta askotan ez dakigu erabilgarria den edo ez, ez? Bueno, eta ikusi dituguna, hortikan makina batzuk ikusi ditugu, gu kanteatzen dugu, gu mozten dugu, eta hemen dugu makina handiena edo nagusia, ez? Azkenean, hau CNC bat deitze da, baina azkenean, zer da? Nik esate duena beti, ez daki ezer egiten erosten duzunean, zatik ez daki ezer egiten. Aur jaio berri bat bezalakoa da, zuk erakutsi beharra diozu dena. Baina erakusten dioztunean eta sartzen dioztunean informazioa, gero ja da dena errepikatze du. Osea, ordenagailu bidezko ekoizpena egiten duen makina bat, ez? Zuek diseinuak sartzen dizkiozue ordenagailutik, eta gero berak zurarekin egiten ditu, zuek diseinatutako pieza horiek. Hori, egite du edozein pieza egin aldezakegu. Azkenean hau dena programatzen da edo diseinatzen da diseinu AutoCAD-en eta diseinu programetan ingenieroak eta hortikan ja bidaltzen da makinara esaten dena. Bidaldi makinara eta makinan ja ateratzen ditugu ja piezak eta hemendikan. Ikusiko dugu zelan egiten duzuen produkzio lana? Esan didatene, ez atzeko aurrera egiten duzue. Esan bezala, atzeko aurrera egiten duzu hemen produkzioa, ez? Komentatu didazun moduan. Atzetik aurrera bikain ateratzeko. Bai, ikasi ditugu urteetan zehar, azkenean produkzio bakoitza baita ere, azkenean badauzkazu fisikoki, ez? Limite batzuk direla azkenean zure nabeak, ez? Eta hortan atera behar diozu jugo gehiena, eta hortikan guk ja orain dela 2 urte gure produkzioa lehenengo postu hau izango litzateke eta hemendikan furgoneta atzera dijoa. Zergatik, zer da irabazten dugun azkenean? Hemendikan atzera baldin badijoa, gero baita ere atzera dijoa eta sortzen dituguna da erdian, 2 furgoneteten erdian lanpostu guztiak izatea, ez?
Orduan azkenean dituzu hor barruan, azkenean ateak jo bar dute barrura, eta horregaitikan da disposizio hau dakate. Baina, bueno, azkenean, horrelako hau da lehenengo lanpostua, eta Horrela datoz. Horrela datoz. Fabrikatik horrela datoz. Eta ze modelo edo egite dituzue batez ere, ze markekin egiten dituzue lan batipat? Bueno, gu lantzen duguna, geroz eta gehiago lantzen ditugu, hau man bat da, baina geroz eta gehiago lantzen ditugu bitxiak diren furgonetak, ez? Egia da, Fiat, gure eguneko 80 Fiat dela, baina guk fabrikantea gea Fiatzako, fabrikantea gea Volkswagenentzako, Manentzako, eta Mercedesentzako, ez? Furgoneta ez, lehenengo fasean horrela topatzen zuen furgoneta, zein da lehenengo urratsa egiten duzuena zuek? Bigarren postuan zer da egiten dena? Hori da, lehenengo postuan egiten dena orain sartu berria dago, egiten dena hemen, lehenengo gauza dena babestu, eta gero ja izten geha aislamenduarekin. Aislamendua baita ere egiten dituguna da zuloak, baita ere zuloak, eta zuloak egin ondoren aislatze dugu guztia, azten geha ja zoruarekin, eta hortikan ja, azten geha ja, gero bigarren lanpostuan, ja. Eta zorua eta tetxoa egiterako orduan, nola egiten duzue? Pieza ezberdinetan, pieza bakarra erabiltzen duzue, nola egin ohi duzue zuek? Bai, guk egonkortasun hori bilatzen beti, guk lan egiten dugu aldegun guztia pieza batean. Orduan, pieza batean lan egiten dugu zorua, pieza batean lan egiten dugu tetxua, pieza batean lantzen ditugu, ikusiko dugu baitare fregadera, edo dutxa, edo terminazio pila bat egite ditugu pieza batean. Zertako, azkenean egonkortasun hori izateko, erabilgarritasun hori baita ere izateko, eta azkenean... Zuen hiru filtro horiek pasatzeko, ez? Hori da. Ongi. Goazen urrengo ikustera? Goazen. Ze bat langile dituzuen? Guk hemen izan geha 30, eta orain gaude 17. Vale. Zuek 17 langileekin enpresa gizan manejatzen duzuen volumen hortan kalitateak berdintzeko, nola egiten duzue prozesuak estandarizatzeko edo langile guztiek esku hartzen duten prozesu hauetan emaitza berdinetara heltzeko? Hor dago, azken finean, badago ingenieritza pilo bat, lehenago hitz egiten genuen I+D-arekin, ez? Baina baita ere askoz dago produkzioa atzean, ez? Azken finean, nik esate dugu, prozedimendura guztiak ikusi behar dira homologatuak izatea, dena egonkortasun hori bilatzea, baina baita ere lankide berri bat hartzen baldin badegu, izatea, ideia nola dijoan guztia, eta bere lanpostua zer egiten behar duen. Azken finean, guk gure lankideak... Eta hori nola bermatzen duzu zuen kasuan adibidez, postu hontan. Ni sartu berri naiz orain lanera, zuekin lan egitea, eta bigarren postu hontan lan egitea tokatzen zait. Zeintzuk izango lirateke nire eginkizunak hemen, edo nora jotzen dut, zeintzuk diren jakite? Lehenengo entrenamendua dakazu, hemengo lanpostuko kide batekin, eta gero dakagunak lanpostu guztietan dakagu horrelako prozedimendura gidak. Ditugu horrelako prozedimendura gidak, baita ere digital bertsioetan lan egiten dutenak, baina beti, nik esaten beti paperrean eskura izatea instrukzio bezala, altzari bat montatzeko instrukzio bezala. Eta orokorran ikuste duzu, lankide berria sartzerakoan, izatu dute eskura, baina beste aia dakade kajoian sartuta, zati badakite askoz egin behar duten, ez? Ni irrikan nabil, dagoeneko furgonetaren barruak ikusi ditugula, findutako furgoneta txukun bat ikusteko. Eta bere zirrikitu guztiak arakatzeko. Eta kutsiko zeniake? Guazen ikustera. Venga. Guazen ikustera, nora beste zonalde batzuk. Hemen, nire eskubita dakaguna da premontaje guztia, premontaje azkenean guk premontatzen dugu aldugun guztia kanpotikan, azkenean kalitate gehiago izateko, baita erosotasun gehiago izateko. Hemen da 3. estazioa, hortxe dena da jartzen ditugunak klaraboiak eta plaka solarrak, azkenean 2 metrotatik gora doanean lankidea,
baita ere babestu behar du, babes. vale? Orduan bai arnesarekin ta guzti, eta hori izango litzateke lanpostu hori. Eta hemen iristen gea, pues ja laugarren postura, eta laugarren postuan ja dakaguna dira altzariak agertzen direla. Vale? Ja azten gea altzariekin montatzea. Hau adibidez beste furgoneta mota badaka, beste distribuzio bat, eta distribuzio hau adibidez da pues, o elektriko batekin hemen baitare kabinan, altuagoa da, furgoneta ikusten baldin baduzue. H3a da, tamainaletik. Hau baitare, pues hori, laugarren, bosgarren, seigarren postutan dauden furgoneta, pues hau ja ikuste duzu ja dena zatuago dagoela. Vale. Hau ja, gure modelo, bueno, daukagun baitare espozizioko modeloa da, gure bestsellerra, baina hau izango litzateke. Orain Oda gehien ateratzen duzuen modeloa. Bai, hau 550 eta 6 metrotan gehien, orain arte ateratugun modelo gehiena. Eta bezero batek disfrutatuko lukena, orain ikusiko dugu, ez? Hori da, bezeroa, ikusiko dugu hor bukatu bat, hau ja bukatuak daude hauek, hau begira, hau da H2 gainean, ikusi dugu lehenago H3 bat, garaje batekin, hau da H2 gainean 6 metroko furgoneta, hau azten geha saltzen nahiko, dela garaje batekin, bizikleta elektriko entzako. Izugarrizko espazioa duen garaje batekin. Eta oe longitudinal batekin. Hau adibidez, azkenean, helduak diren pertsonentzako 50 erosotasuna. Hori da. Azkenan ez dute nahi beste gainetik pasa, eta dakaguna da, horrela lo egiten dugula, 6 metroko furgoneta batean, eta irabazten duguna atzeko. Izugarrizko edukiera. Beti gure bainu sistemarekin jokatuz, orain ikusiko dugula, nola di joan guztia, furgoneta bukatu honetan, adibidez. Eta azkenekoz bagaude, etxean. Zuek egiten dituzen etxe hauetako batean, zelako amplitudea, zelako pila bat eskertzen da H3 izatearen kontu hau, eta zuk orain erakutsiko diguzun patente kontu hori. Distribuzio hau ohikoa da, zuen produkzioan, berria da, konta igutzu pixka bat. Bale. Bai, ongi etorri hau da modelo berri bat orokorrean Alemania merkatuarentzako egina dago. Azken finean, furgoneta hau 6 metrokoa da, altuera H3, baina 2 pertsonantzako bidaiatu eta 2 pertsonantzako lo egin. Orduan, orokorrean hori atzerrian gehiago dojoazte hemen launtzako nahi ditugu orokorrean. Geroz eta gehiago bintzako baita, baina bueno. Tendentzia hori izaten ari da orain, lautik bira pasatzeana? Nik merkatu helduetan, geroz eta gehiago zatute, 4 pertsonan bai, baina azkenean furgonetan orokorrean 2 goaz. Orduan, azkenean irabazte dituzu beste gauza batzuk. Hemen adibidez, ez dakago hemen asientuak, eta zer da dakaguna? Sukaldea hemen, leku honetan. Irabazten duguna honetan da baitare hozkailu handi bat, bidaiak luzeak izateko, eta bestaldetikan atzeko bitxikeri hau dela, azkenean izatea saloi hau, ez? Gure furgonetetan beti, hori, zer dakaguna? Espazio hau. Eta hemen da, zer irabazten duguna hemen? Bueno, guazen ikustea, gure preziatuen ideia eta nola funtzionatzen den. Berezi egiten zaituzten ideia hori? Hori da. Zer dakaguna? Bueno, guk hemen ireki eta izte ditugu zertako 2 espazio irabazteko. Claro, dagoeneko orain atzean lotan egon nintekeni, eta zu hemen patxadaz sukaldatzen, odena delakoan. Hori da. Azkenean, bihurtu furgoneta baten barruan, bi estantzia ez baita ere askotan, hau izten dugu, lo egiten dugu, eta ez dugu ezer itxi behar aurrean. Baita ere. Bestaldetik baita ere, badaukagu, hau, bainu logela honetan baita ere, dakaguna da, espazio hau itxi aldezakegu baita ere kompleto, eta, guazen ikustera, izten baldin badet ez dugu ezer ikusiko, guazen ikustera zer dakagun hemen atzean. Alde batetikan. Plater dutxa, pieza batean egina, eta dakagu plater dutxa, merkatuko plater dutxa txikiena, eta handiena. Plater dutxa egonkorra, 150 kilontzako plater dutxa, eta bitxikeri askokin. Lehendabizikoa eta galdera tipikoa. Ez da hortik ura ateratzen? Ura esan da ateratzen nintendik. Gauza ez dela ura ateratzen, azkenean plater dutxa fondo hau da ematen dizuna. Edukiera ez hor geratu da din. Hori da. Ordan dutxarekin baita ere, inklinatu baldin badago dutxal gaitezke. Baina bizpairu truko ditugu. Alde batetikan
kortin bat dela antibakteriana, Vale, pisuak ditugula hemen, vale? Eta itxiera magnetiko bat. ados. Orduan ikusi behar dugun bakarra izterakoan, dela magnetikoki itxi, eta ikusi behar dugun bakarra da gidatik kortina jun, Vale, azkenan detaile txiki horiek ematen diote, ez, berezitasuna ere, komun honi. Osea, antzaz kortina xume bat den hori, bere pixu horiekin, zentzua du plato de dutxakin, vale. Claro, azkenean, bari zentzu horrekin, eta zer da lortzen duguna? Plater dutxa handi bat izatea, hau fijoa balitz ez dakazu espaziorik, eta irabazten duguna da, 80 bidre-hirurogeiko plater dutxa, eta irabazten duguna baita ere, hemen goian da askoz ere zabalago izatea. Orduan, gorputz handiarekin jokatzen dugun pertsonak askoz ere erosoago da guretzako dutxatzeko, baina gehien bat da kortinarekin adibidez, gorputza ez ikutzea, azken finean zuk hemen istentzea, baita ere hemen zure klaraboia izatea duzu, lurrinarentzako eta garrantzitsuen... Bai, humedadea eta kondensazioa ekiditeko. Hori da. Eta zer da garrantzitsuena? Hau azken finean bukatzerakoan, plater dutxa igo eta ahaztu. Ezer gertatuko ez balitz bezala, geratzen zara ere. Hori da. Bestaldetikan, berdin, ideia berdina, eskua garbitzeko. Konpetarekin, bai. Vale. Zer da dakaguna baita? Hori. Txatzeko. Gero, dakaguna da, ispilu bat, handia gorputza guztiarentzako. Horma osoa okupatzen duen ispilua duzu, Hori da. Eta zer da falta zaiguna? Komuna! Non da komuna? Komun elektrikoa, oza, botoiari eman eta ahora agertu egiten da. Eta aztu, bale, guk esaten duguna da, komun bat, hori, pues, aldizkari bat irakurtzeko komuna. Komun. Claro, erosotasunaren filtro hori komunak ere pasa behar du. Hori da gauza. Nik askotan esate dut, erosterakoan furgoneta bat, azkenean dutxan sartu, komunan eseri, zatik azkenean egunero egongo zea hor baita. Bai. Eta azken finean, hemen baita ere bizpahiru baino ezberdinak jartzen ditugu, hau espezial bat da, baina bai ditugu, hau poltsarekin doaz baino hau, baina normala kimikoerekin baita ere erantzen. Osa, edozein moduko komunak jarri daitezkela, ez? Eta gerozta gehiago baita ere eskatzutena da ekologikoak, eta baita ere erantzen ditugu. Azken finean nik esate, gauza bat da, bainoa garrantzitsuena zer da, lekua eta nola kokatzen den gauzak, azken finean hemen 5 minutu egongo zehala egunean zehar, hemen beste 5 minutu egunean zehar, eta lortzen duguna da, espazio guzti hau izatea, prest egunero nahi duguna egiteko, ez? Eta hemen atzean geratzen zaigu izugarrizko egon gela. Bai, azkenean, guk gure salmenta gehienak egin ditugun modeloarekin adibidez, badauka hemen 2 oheak, egiten dutugula azkenean elektrikoa dela bat, bestea baita ere jo aldezakegu goikoarekin, eta hemen izan egon gela bat izango balitz bezala. Baita ere gure furgoneta guztietan, badaukagu atean, ate korrederoan, badaukagu mahai bat, kanpoan ateratzeko 4 hankekin, jarri aldezakegula modelo hortan atzean, adibidez, baita ere horrelako izango balitz bezala. Eta baita ere beti ditugu atzean 2 aulki. Atzean dituzuen 2 aulki, ez? 2 aulki horiek gordetzeko duzuen modu berean, korrederoan duzuen maila. Bai. Beti, modelo guztietan. Modelo guztietan. Claro, horrek albidetzen du, bestean hemen ere sortu dezakezula. Bai. Bai, gauza da ez dela hain erosoa edo azkenean hemen bai, hau espreski prestatua dago horretarako. Hori da, eta bai, alde batetik mugia dezakegu, edo leku batera, bestera, igo, jeitsi, nahi duguna. Baita ere, doagia korredero batzukin. Azkenean hori, behar ezberdinei asetuta daudela, ez? Eta hau adibidez, furgoneta hau dago asetuta gehien bat, bidai luze hoientzako, edo pertsona heldu mota bantzentzako ja orokorrean denbora gehiago dakatela, edo freelance asko baita ere hasten dira mundu hontan, nik azkenean lan egiten dut distantziara, eta izan aldezaket horrelako furgoneta, hemen lan egin, azkenan, behar ezberdinak merkatuan, eta guk asatzen ditugu, lehenengo detektatu, gero berrikuntzak egin, azkenan asetu. Oso, ongi, Aitor, izugarrizko plazerra izan da zu ezagutzea, zure proiektu ezagutzea, eta batez ere
sormen atzean daraman sormen eta esan dugun I+D prozesu guzti horrek duen garrantzia ezagutzera ematea, zenik enekien horrenbestekoa zenik horrek zuen garrantzia, eta zuek badakizue, dagoeneko furgokak eskaintzen dizkizuen kalitateak, zelako furgonetak eta zelako beharrak asetzen dituen, beraz eskerrak eman dizkizut zuri, eta zuek badakizue. Adi egon, urrengo 11 saioak dakazkigun sorpresak zintzuk dien ezagutzeko. Bueno, eskarrik asko, eta gehien bat baita ere, palabra edo eskerrak baita ere, ni beti esaten nik azkenean aurpega naizela, baina atzean ditugun jendea, atzean dugun ekipoa, eta azkenean furgoka ekipo bat gea, eta gehien baia famili bat, eskerrak ematea jende guztioi, dela gaur egun hau egiten duten jendeari, eta gaur egun hau errealitatea bihurtzeko ahalbidetzen dut. Ez dut gure lan jarraitu, saldukatu eta madari. Aspe